oiotegia dimentsu bat, bizitza errazago egiteko. Ordan zuk aplikazio mobil bat eiti, aldezu dudana ikusi. Zikina dauan, janaria faltadan, atiak automatikoki irekita itxi, azeri bat baldin badator, adibidez, dakagu argiak usatzeko, eta gero bai, zarata bat dakagu txakurren soinuakin. Gero hemen dakagu ventiladore bat, barruko berua kanpora ateratzeko, gutxi gora bera, hola. Personas bien, con su pan, Estazio meteorologiko bat, eskolak kaldetu erronka moduko bat da. Garreu kamioi batean desmontatua eta hemen montatu dugu. Horrek adibidez panel batzu azka, ondi horrek, fondokuak tetxo berde moduko bat da belarra bezala. Mantentzeran elektromekanika azten dugu eta gure proiektua da segurtasuneko betaurreko graduatu bat. Adibidez, tailerran zaude eta zerbekian ez sartzeko graduatu. No, caía que había uno y aquí hay otro. Hacemos pastas, bizcochos, galletas y cosas de dulces y así. Repostería y también cosas saladas. Eta zer moduz doa goiza? Ai, ondo, oso ondo. Disfrutatzen. Bai. Jende asko etorri da? Bai, jende asko.